iruditzen zait Euskal Unibertsitatea aspaldian sortu zala eta bar, eta orain arte egin deguna da historia euskeraz kontatu. Bai, baina euskeraz kontatu. Eta hori da egin degun lana, bikaina izan daiteke, hori ere egin behartzen, baina ez dugu egin oraindik Euskal Herritarren historia. Eta urte asko pasa dira. Eta oraindik ez dugu asmatu. Eta orduan ba horrelako gauzak gertatzen dirala pentsatzen dut. Pentsatzen dut. Oso txertatuta dago esken ikusten dut. Topikoa da esatea, ez? Historia irabazleak idazten dutela, baina eske egia da. Eta ez da 100 urteko gauza. Ez da 100 urteko gauza. Da ba 800 urteko gauza gutxienez. Horregatik ispiluarena, ez? Deformatutako ispilu batean begiratzen bagea, ba, beti akats berdinak egingo ditugu. Eta nik usten dut, ba, ja garaia dala, zaila da, baina garaia da. Hori, ba, adibidez, modernitatea, esango dugu, konkistatu gintuztenean, hasi zen modernitatea. Itzaldiaren helburua hau da. 16. Mendeko geopolitika pixka bat aztertzea, bi gertaeraren ikuspegitik. Bi gertaera horiek denboran sinkronikoak izan zirelako. Bata da Nafarroaren konkista eta bigarrena Elkano Magallanes Elkano mundu bira. Orduan, hitz egiten degunean, bueno, hitz egiten detenean, zuek jakiteko nun nagoen, ba, bueno, bost atalak landuko ditut. Sarreratxo bat egingo dut, gero historiaren inguruan gogoeta bat egingo dut, 16. Mendeko testu ingurua landu, gero Elkano mundu biran, hortxe zentratuko naiz pixka bat, eta azkenik ondorioak eskeniko ditut. Bueno, egia da, Elkano, ez zala nire intereseko pertsonai bat, inoiz izan. Baina momentu jakin batean, dakizuten bezala, 500. Mendeurrena ospatzen ari dira Getarian, eta horrek ba, gure interesa piztu zuen. Pentsatzen genulako, ba, bueno, militarrak eta aukera bat izango zutela, beraien espainolitatea saltzeko, eta horren aurrean ba, zer egin behar zuen Getariako herriak. Eta horrela, ba, bueno, pauso batzuk eman genitun, baina esango dugu, ba, ez zigutela ba, kaso handirik egin. Eta horregatik jarri dut kuadro hau hemen. Kuadro hori da Vermeer de Delfena, eta alegoria izena duena, eta hor agertzen da Klio. Klio da historialarien musa. Eta ikusten dezuten bezala dago trompeta batekin eskuan duela, hori da ba, garaipena adierazten du, erramua buruan. Liburu bat, eskutartean liburua itxita dago, ez dakigu hor zer jartzen duen, baina guri interesatzen zaiguna da bertan agertzen den, itxatxita agertzen den mapa hori. Mapa horretan, Kliok adierazi nahi duna da, ba, historia leku guztitatik eta garai guztitatik pasatzen dela, eta gero historialariak nolabait inspiratzen ditu. Eta horregatik gertaera garrantzitsuenak edo gizaki garrantzitsuenak ba, gogorazten ditugu. Yes? Eta badirudi, Elkanoren asunto honekin, ba, Kliok inspiratu ditula, bai, bai historiografia hegemoniko hispaniarra eta baita euskal historiografia ere, edo nik behintzat horrela ikusten dut. Batetik, hori esaten dut, ba, batzuk aprobetsatuko dutela bere estatuaren batasuna aldarrikatzeko marinel euskaldun espainol baten izenean. Ez? Bestetik, euskal historiografiak Elkano jarri du
humanista utopikoaren mai gorenera igo du. Eta beraientzat Elkano ez da erreginaren zerbitzari leiala, ez da kolonizatzailea, ez da imperialista, eta euskal baloreak ordezkatzen ditu. Marinel trebea, eta nik usten dut hauek iskutatzen dutela kolonizazioaren izaera. Horregatik ematen du, ba, ez dagola beste galderarik, ez? Eta horregatik, ba, pixka bat beti eskertzen dut, ba, Elkanoren inguruan hitz egin behar detenean, ba, oportunidadea eskaintzea eta hori ba, pixka bat lantzea. Bueno, Elkanorekin ari nitzala, jabetu nitzan, ba, Nafarroako konkista gertatzen dela urte berdinetan. Eta orduan, pentsatzen dut hor, dagola estrategia amankomun bat. Izan, bueno, badagola egotea, ez da. Bueno, horregatik gure hitzaldia eta horregatik helburuak. Bueno, historiarekin hasi aurretik, denak usten dut ezagutzen dezutela, zein dan Walter Benjamin, eta izan zen judu jasartua, eta berak historiaren inguruan tesiak egin zituen. Eta orduan berak esaten zuen, ba, historia beti idazten dela, oza, gertaera pasa ondoren. Eta ez dagola historia, irabazleen historiarik eri hori gabe, zapalkuntzari gabe. Hori ez dela existitzen. Eta esaldi hori erderaz dago, baina izugarri gustatzen zait, bat egiten dudalako noski, eta da, ba, hildakoak ere ez diala seguru egongo etsaiaren aurrean honek irabazten baldin badu, eta etsai hori da etengabe irabazi duena. Bueno, historiaren inguruan, beraz, bueno, nire maixua handia, ba, Josep Fontana da, eta gainea nik ikasi nuen zeintzan Josep Fontana hemen eserita dagoen, ba, pertsona batek aurkeztu zian, bai, pertsonalki eta bai bere liburuak, eskerrik asko Miguel. Bueno, erratuko gera, pentsatzen baldin badegu, gizarte oso batek pentsamentu uniformea duela. Eta gertaera batek berdin eragiten digula, edozein garaitan berdin eragiten digula den hori. Hori izaten dut beti aipatzen dalako testu inguruak justifikatuko du, eta, bueno, nik usten dut pentsaera ezberdinak daudela, eta eragiten dutela, edozein gertaerak eragiten ditu, eragiten gaitu ezberdin ez da. Orduan, gertaera historiko batek, beti gauzatu ez den baliokide historiko bat dauka. Honek adierazi nahi duena da, gertaera batek gure emozioai astintzen baldin badigu, eta ez baldin badu asetzen, orduan kontrakultura bat sortzen da. Eta kontrakultura horrek espazioa beteko du borondate batekin, eta da, ba, politikaz, eta kulturaz bete nahiko du espazio hori. Hau da, horrek esan nahi duena da aldarrikapen bat dagoela. Historia politika delako, eta politika da antolakuntza, giza antolakuntza. Hau da, bete beharren eta eskubideen kodea. Eta kode horrek ez baldin badu asetzen, asebetetzen, orduan lehen aipatututan aldarrikapena gauzatuko da, hau da, libre, aske, izatearen aldarrikapena. Etengabe eta historian zehar, ez da? Agintearekiko harremanak aztertu beharko genituzke. Euskal Herria beste edozein herrian bezala, Oso historia gora beratxua izan dugu, eta beti izan dugu pertsona batzuk elite bat besteen kultura besarkatu dutenak. Eta horregatik garrantzitsua izaten da jakitea ze harremanak dauden agintea eta liderroien edo eragile hoien artean. Zergatik kontzesioak beti leku bat uzten duelako. Orduan, beste gauza bat historiaren aurrean kontuan izan behar duguna da, jarraitu behar den ildoa beti aipatu egin behar dela.
Ba, historiaren neurketa oso ezberdina izango da generoen aldetik egiten baldin badugu, kulturaren aldetik edo pentsaeraren aldetik. Orduan, zintzoa da pertsonak esatea ze ikuspegitatik ikusiko duen historia. Bueno, ba, ni nire historia edo historia aztertuko dut emakumezko bezala, aztertuko dut antiimperialista bezala, eta Estatu Espainolean jaio den euskaldun bat bezala. Horrekin, esan nahi dut, historia, iskutatutako historia ere interesatzen zaitela. Eta hori egingo dut nire memoria ez galtzeko. Historia ezagutza antolatzen duen interpretazio narratibo bat da, eta horregatik ikusiko dugun bezala, politikariak, komunikabideak, hezkuntza sistema kontrolatu egin behar dute. Importantea dalako ze narratiban mugitzen gean. Mugitzen geran narratiba edo ikasten dugun historia beti da lineala. Zer esan nahi dut honekin? Esan nahi dut, beti garai historiko batek, garai historiko berria beti garapena suposatzen duela. Hori Josep Fontanaren ideia edo liburu hortatik ateratakoa da, La historia después del fin de la historia, eta beste liburu bat hemen jarri dut euskeratua izan delako Europa ispiluaren aurrean. Horrek erakusten diguna da guk deformatutako ispiluen aurrean begiratzen gehala, eta igual zaila dala gure historia berez benetan aztertzea. Aipatzen du historia aldaketa sozialak esplikatzeko tresna dala, aldaketa sozialetan ez dugu gizon eta emakumezkoak ez dugu bakarrik merkantzia trukatzen, espiritua ere bai. Orduan berak aipatzen du importantea dala egitea historia politikoa, agirietan oinarritutakoa. Historia lineala baztertzea, eta beste latitudetako lurraldetako adituekin kontrastatzea. Kontrastatu egin behar dalako edozein ikerketa historiko. Berak, The Big History, hau da, historia global bat egin behar dela, aipatzen du postmodernismoaren kontra, garrantzitsua iruditzen zaio generoa lantzea eta hainbat gauza, baina beti historia universal baten barruan, beste narratiba bat egin behar dalako ongizate unibertsala lortzeko. Hau da, pixka bat berak esaten duena, ba, historia posibilidadez beteta dago eta litekeena da hartu genuen erabakia ez izatea zuzenena. Bueno, historia nik usten dut gaur egungo arazoa da, koordenada politikoak galdu ditugula. Hau da, beti hitz egiten dugu latitudeaz, longitudeaz, teknologiaz, kapitalaz, baina ez dugu hitz egiten galtzaileen patuaz. Orduan hor, kopiatu diot izenburua imperioaren onurarako, liburu hori zoragarria da, berantiarragoa da, baina alata guztiz ere ikusten dut izenburuak dena esaten dula. Eta da, imperioaren onurarako, lurraldeak esperientzia galdu zutela. Kolonizazioa, hizkuntzarena, kulturarena, espazioarena eta memoriarena ere izan zelako. Orduan, bueno, hori izan konpartitu nahi nuena zuekin historiaren inguruan. Eta, bueno, ba, orain ja hasiko naiz geopolitikaren lanak dekin, ez da? Bueno, 16. mendean gertatuko da feudalismoa baztertu eta aro modernoan sartuko gera, ez da? Orduan, horretarako, feudalismoaz baztertzeko, beharrezkoa zan, hiribilduen, hau da, burgesiaren eta monarkiaren arteko aliantza. 16. mendean, gertatuko dana da, nekazaritzan produkzioa handitu egingo da, horrekin batera, merkataritza, eta merkataritzarekin batera sortuko da erdi mailako talde potente bat, garrantzitsu bat, ez da? Denak ezagutzen dugu piramide feudala, eskolan askotan erakusten duguna,
Eta esaten dugu, ba, bueno, garai hartan zeudela privilegiatuak eta privilegiogabeak. Privilegiatuen artean aristokrazia zegon, baina garai hartako aristokrazia gerran eta lujuan ba, murgilduta zeuden, ezta? Orduan, ez privilegiatuen artean zegon, ba, nekazarien masa handi bat, 80-90, baina barkatu hirietan jasiko da burgesia, merkataritza eta despuntatzen, ezta? Eta hauek ematen die nolabait ematen zaio oportunitate bat, eta da beraien talentoarekin, aberastasun nahiarekin badute talento lanarekin, esfortzuarekin badute aberastea. Ordura arte hori etzan gertatzen. Orduan, erregeak jaun feudalak baztertu eta oinarrituko da burgesia horretan. Aurreko lanak ere egin zituen erregeak, aurreko lanak izango dira monarkia zentralizatzea. Monarkia zentralizatzeko hiribilduak sortu zituen. Hiribilduak kontzeptua oso garrantzitsua da, ba hiribilduak egingo dutena da zergak ordaindu erregeari. Orduan, hiribildu pila bat sortuko ditu eta erregina hasiko dira beraien agintea sendotzen. Hala eta guztiz ere, ez dugu pentsatu behar diala gaur egungo estatu nazioak, dira beraiek bere mugatik errexateatzen zian, beraien eredua da Erromako imperioa, eta lortu nahi dutena, oza, bai, eskontzez, askotan, beste batzutan, gerraz, eta suertia baldin bazuten erentziz, imperioa handiak osatzen zituzten. Eta horregatik hor agertzen da imperio unibertsalaren kontzeptua. Denak nahi zuten, imperio ikaragarriak beraien lurraldeak edatzea zan beraien helburu garrantzitsuena. Bueno, zer da 16. mendean? 16. mendean dago, alde batetik monarkiaren eta burgesiaren arteko eredu kulturala, horrei deitzen zaio errenazimendua, ekonomian aurrekapitalismoa eta proiektu politikoa kolonialismoa. Hori izango litzateke 16. mendera, eta bueno, hemen jarri dut kartel bat irabazizuna Oporton, eta da ba Magallanes mundua jaten. Nik usten dut irudikatzen dula zoragarri zer dan 16. Mendea. Bueno, interesgarria iruditzen zait ere bai, ba Errenazimentuaren kontzeptua ba pixka bat lantzea, ba aipatzen dugu monarkiaren eta burgesiaren eredu kulturala dala. Hau da, burgesia nolabait garatzeko sistema feudalak ez zuen balio. Eta Errenazimentua sortuko da eta denak ba pentsatzen dugu Errenazimentua dala arrazoia eta askatasunan oinarritutakoa. Bueno, Errenazimentuko pertsonak denak ditugu buruan, ba Miguel Ángel, Leonardo da Vinci, Rafael, ez? Errenazimentua zabaldu zen Europa guztitik eta Erasmo de Rotterdam adibidez, ba, eragina handia izango du, edo Nikolas Koperniko zientzian izugarrizko eragina izan zuen. Bueno, gertatzen dana da, errenazimenduarekin, errenazimentua garrantzitsua izan zen, baina errenazimentuko gizona, adibidez, zan Julio Bigarrena, aita santua, el papa terrible, eta gerrazalea. Jarri dut hemen, bere mausoleoa, Miguel Angelek egindakoa. Eta hor agertzen da Julio Bigarrena eta hemen Miguel Angelen Moises, ezta? Eta zergatik jarri dut? Ba, errenazimenduko potentzialidadea kontraesanez beteta zegoen eta batez ere kontraesana zuen garaiko politikarekin. Errenazimentua dela askatasuna, baina noren askatasuna? Ba hemen jarri ditut aldamenean Pierre de Lancreren liburua eta Jeronimo Boixen kuadrua. Aizeiten ari naiz inkizizioaren ingurua. Ba, aipatu behar da pentsatzea debekatuta zegola. Tolerantzia debekatuta zegon. Eta herejia oso garesti patzen zen. Patzen zen, dakizuten, konfiskazioarekin, erretzen zituzten pertsonak, kartzelatuak izaten ziren. Orduan,
Aita santua zan errenazimentuko gizona. Artea izugarri gustatzen zitzaion, mezenas bat zan. Lehen adibide hor templete hori San Pietro in Montorio, ba, bere enkargoa zan. Miguel Angel Kapilla Sistina egiten ari zan momentu hartan. Baina, inkizizioa ere hor zegon. Hau da, bai protestantismoa eta bai kontrarreforma errenazimentuz jantzi zen. Aipatu nahi dut, hori dala, nire ustez, Erromako errenazimentua. Orduan, Erromako errenazimentuak esplorazio bidaiak zabaldu zituen, kolonialismoa bultzatu zuen, zientziaren garapena burura datorkigu, eta orduan badugu hitz egitea kartografiaren garapena, nautikaren garapena, astronomiaren garapena, baina garapen guzti hori egiten zen besteen kontura. Hau da, sortzen da mito irrazional bat, eta da biolentzia, genozida, garai hortakoa ere badela. Bueno, eta errenazimenduarekin jarraituz, importantia da jakitea, Nafarroan errenazimenduko eraikin garrantzitsu badegula, eta da Iruñako zitadela. Ara zer esan zion Antoneli ingeniariak Felipe Bigarrenari 1569. Urtean. Orain, Iruña metropolia baino muga bada. Gaztelu nagusi bat izan behar du, bere-berezko erregearen agintearen oroimena oraindik bizirik dirauelako. Oraindik indar batez ziurtatzea beharrezkoa da. Eraikuntza lana kanpoko arriskuez defendatzeko balio du, baina baita barnekoaz ere. Eta horren erantzuna emango du Contarini izan enbaxadorea, Vatikanokoa eta Veneziakoa. Eta ara zer esaten duen. Erresuma honetako guztiek Espainiarrei gorroto diete, eta beren berezko erregea Joanes Labritekoa itzuli dadin desiratzen dute. Agea hitz egiten errenazimentuaren inguruan. Horrekin, esan nahi nizuen errenazimendua aztertzen degunean ere, litekena da, jakin beharko genula aztertzen periferiako errenazimentua eta kolonietako errenazimentua. Ikusten dezute hor jarri detela restauratio imperi, batzun helburua esan nolabait imperio handi bat osatzea. Eta kolonizazioa hitz egiten degunean, da kolonizazio militarra, psikologikoa, ekonomikoa eta arlo guztitakoa. Bueno, orduan, beste kontra esantxo bat, noiz hasten da aro modernoa? Eta denok esaten dugu, 1492. Urtean Amerika konkistatu zenean. Bueno, litekena da. Noiz hasten da badeko atzeratzea, eta esatea, bueno, Luterok, adibidez, 1517. Urtean protestantismoa ezarri zunean. Eta naparrak zer, 1512. Lurraldea konkistatu zutenean. Bueno, garai hartan orduan esaten dugu aro modernoa ezartzen dela, eta ikusten dugu hemen Portugal izango zen imperioa handi bat, itsasora bideratuta edo zegoen, eta bestalde daukagu Frantzia zen potentziarik garrantzitsuena, 15 milioi biztanle zituen garai hartan. Hemen Espainia, garrantzitsua ere, 6 milioi biztanleekin, Inglaterra 3 milioikin, eta ikusten da Germaniako Erromatar Imperioa, izango zitula gutxi gora bera Frantzia bezala, baina gobernu nominala Habsburgotarrak zuten, guztiz zatituta zegoen. Hemen ikusten dugu Imperio Otomandarra, nola Mediterraniotik zabaltzen ari den, eta hau edenak hasi ziren ja estatu nazioak sortzen. Adibidez, Frantzia ja bateratu da, Bretania ja eskuratu du, eta ikusiko dugu Espainian zer gertatzen den, ez da. Orduan, denak daude Frantziaren kontra.
eta Frantzia dago denen kontra. Ikusten dugu hemen Italia. Italia guztiz zatituta zegon. Eta frantsesen kontrako borroka hemen, gutxi gora bera, Italian sortuko da. Eta oso garrantzitsua da lotura hau egitea. Hau da, Aita Santuaren bere agintea sendotu nahi du. Florentzia, adibidez, beretzat kaltegarria da. Eta egingo du Liga Santu bat. Liga Santu bat egiten du Frantzia, Espainia, Espainia, Inglaterra eta Veneziarekin. Eta kasualidadia, Liga hori 1511. Urtean gauzatzen da, 1512. Urtean Nafarroa konkistatzen da. Beraz, igual, lotura dauka. Eta lotura dauka. Hau da, Aita Santuak liga bat egiten du, Espainiak laguntzen dio Aita Santuari, eta Aita Santuak justifikatuko du Nafarroako konkista. Horretarako bi bulta emango ditu. Bata, 1512 uztailaren 21ean, justifikatu, Aita Santuak justifikatu egingo du konkista. Eta 1513an eskomikatu egingo ditu errege eta erregina Naparrak. Orduan, lotura handi badago bata eta bestearen artean. Bueno, lehen ez dugu aipatu, baina usten dut denentzat ezaguna zala, nola Fernando Aragoikoa eta Gaztelako Isabel ezkondu ziren, 1469. Urtean, eta Fernando Aragoikoa hasiko da konkistatu nahian bai Italia, bai Afrikako lurraldeak eta noski Nafarroa ere. Nafarroa beretzat oztopo bat zen, ahuldade bat zen, denak dakigu nun dago Nafarroa, kontinentea eta peninsularen artean, eta gainea ba, sendotu egin nahi zuen hor bere lurraldea. Baina, ara non, urrengo erregea, eskuratzen du izugarrizko imperioa handi bat. Lortzen du, batetik Herbeherak, Frantziar konterria, Imperio Santua eta Amerika osoa. Orduan, hortik aurrera, zabaldu nahiko du, bolborarekin, zaldiarekin, indarkeriarekin, bere imperioa. Ez harri nahi du, Universitas Kristiana bat, hau da, ebea jarriko da, agintzen lurralde guzti hoietan, eta erlijio kristaua zabalduko du, katolikoa zabalduko du. Bueno, eta Nafarroa zer, karo, Orellan ikusten dut ezagutzen dezula, historialari garrantzitsu horrek, esan zuen, bai Gipuzkoarrak, bai Arabarrak, eta bai Bizkaitarrak, parte hartu zuela Nafarroako konkistan. Eta egia da. Eta gero Nafarroa konkistatu zuten, eta Naparrak ere, beraiekin batera, parte hartuko dute bai Amerikaren konkistan, eta baita, estatuen arteko lehia militar hoietan. Hori jakina eta hori horrela da. Bueno, Euskal Herriko demografia zan, lehen aipatu ditugu milioiak, hemen 400.000 biztanle zian gutxi gora bera, horrela banatuta, 1,29 Nafarroan, 16 Gipuzkoan, 16 Araban, 17 Bizkaian eta 12 iparraldean. Baina, badago gauza bat esaten dutenean denak, horregatik esan dut ez dela uniformea eta bar, bai Europan, eta baita, Nafarroan, eta baita Euskal Herrian ere, 80%-a nekazaria zen. Eta 80%-a bizizan hiribildutan. Eta artisauak, bai ontzigintzan, bai merkataritzara dedikatzen ziren. Baina ez denak, gustatzen zait hori esatea, ez denak, 80%-a. Bueno, modernitatea deitzen diogun honi, Adam Smithek, ospetsuak, esaten zuen kapitalismoa sortzen dela bi gertaeraren gatik. Bata izango da
itxaropen lurmuturretik pasa eta ekialdera biatzen diranean portugesak eta bestea da Amerika konkistatzen dutenean. Bi gertaera horiek emango dute zehara. Imperioak, adibidez, bai inglesak, bai frantsesak, bai holandesak, momentu horretan, 16. mendean, birbanatzearekin konformatzen ziren. Eta beraiek bazituzten beraien enpresak eta banketxeak eta bar, bai Lisboan, bai Anberesen eta baita Sevillan. Gero ikusiko dugu hauek ere imperialismoan parte hartuko dutela. Dakizuten bezala, portugesak erabakiko dute Afrikari buelta ematea Moluketara iristeko eta espainolak erabakiko dute mendebaldera abiatuta berriz ere Moluketara iristea. Moluketara zergatik? Ba, espeziak zeudelako eta espezia zen garai hartan oso garestia, oso merke erosten zuten, eta oso garesti saltzen zuten. Baina, klaro, turkiarrak eta veneziarrak eta Sizilian Mediterraneoa oztopatzen, esku askotatik pasatzen zen merkantzia hori, eta erabaki zuten beste bidai batzuk egitea. Hiru hitzarmen diplomatikoki emango dute modernitateko bidea. Bata da, Alcaso Bastoledo, 1769. Urtekoa, nun, Ozeano Atlantiarra banatzen duten, Tordesillaseko hitzarmena 1884an, hau da mundua banatzen dute, eta gertatzen dena da arazo bat, egiten dute meridiano bat alde honetan, baina eta nondik da pasatzen da antimeridianoa hori ez zekiten. Horregatik, Magallanes joaten da erregearen gana esaten Molukak daudela, Tordesillaseko hitzarmenaren arabera, Gaztelan, Espainiako zatian. Eta horregatik, Carlos Bosgarrenari izugarri gustatzen zaio hori, eta izugarrizko inbertsioa egingo du bidai horretan. Eta gero azkenik, Zaragozako hitzarmena, 1529. Urtekoa, nun, Molukak badakiten nun dauden, eta banatu behar dute Asiako ego ekialdea. Hori pixka bat izango litzateke geopolitika azkar batean, zirtzela da bat. Elkanoren inguruan, ja laugarren atalean nago, Elkanoren inguruan, importantea izaten da beti agiriak aztertzea. Lehen aipatu dugu Josef Fontana, baina egia da agiriak beti erabili behar direla tresna analitiko gisa. Eta, historiako metodologian, agiriak garrantzitsuak dira. Orduan, Elkanoren inguruan badago liburu bat, ni hemendik hasi nintzen, dala Juan Sebastián del Cano, Antonio Pigafetta, Maximiliano Transilvano, hau dala primera vuelta al mundo, eta horra gertzen dira dokumento garrantzitsuenak. Baina, lan asko egin dute, bai militarrak, bai besteak, hemen jarriko dut, eta dago web horri bat, nahi baldin badezute horrela salseatu, izena du La Ruta Elkano, zekin da, ohitura txarrakin, trajaren honoen txikoste, eta Tomas Mazón Serranok egin du. Eta hor du nagertzen dira, espedizio guztietako egunerokoak eskutitzak informeak testigantzak. Eta gainera, hor sartzen zera, eta jartzen du bidaia aurretik, bidaia ondoren eta besteak. Eta daude, agiri guztiak digitalizatuak eta gainera transkribituak. Beraz, gaur egun, jakin nahi baldin badugu, zenbat diran tripulantiak, nola zegoen barkua osatu eta nola hornik eta dena hor daukagu. Jendeak pentsatzen du gutxi idatzi dela, ni ez naiz pentsatzen dut nahiko idatzi dela, esplikatuko dut. Zergatik, gainera 16. mendean etzan idazten gaur egun bezala, eta jarri dut, esaldi hori zerbaitengatik. Eta da, topatu zituzten Elkanoren agiri batzuk, eta hemengo interpretazioa izan zen. Elkano, euskara euskalduna zenez, idatzi zionean erregeari tuka idatzi zion. Gizajoa, euskalduna eta euskaldunen eragina, eta bar. Eta, pentsatu nun, arraroa egiten zait, hasi nintzen pixka bat ikertzen,
Eta ikusi nun nola Pedro Martir da Angleriak aita santuari zuzentzen, gainea Pedro Martir da Angleria san kontseilu, Indiako kontseiluko sekretarioa, idazten dio aita santuari eta jartzen dio. Hiera tu beatitud, presidente del Real Consejo de Indias, despachado Magallanes por nuestro propio consejo, que presidía tu beatitud, eta gehiago daude. Orduan, ba, bueno, lehenengo gauza, ba, pentsatu nun, Elkanoren asunto hori, tuka idatzi ziola Euskalduna zelako, ba, etzala egia. Eh? O, bueno, hortik hasiko gea. Gero, 16. Mendean, kronistak, garaiko kronistak ere, Elkano, aipatzen dute. Esteban de Garibai, nik uste denak ezagutzen zutela, Arrasatearra, Felipe Bigarrenaren idazkaria, eta gero, ba, Gonzalo de Illescas, Pedro Matuta, no tal, tal, eta 1769. Urtean dago lehenengo biografia Elkanoren inguruan. Eta da ilustratu batek egindakoa, jardin botanikoko zuzendaria. Eta gerora, ba, pila bat idatzi da Elkanoren inguruan. Daude nik usten dut novela zoragarri bat, Magallanes, Estefan Zoigena. Gero ba, pixkat kritikoa Gari Berasaluzek, gainea euskeraz idatzitakoa, eta 21. Mendean ulertuko duzuten bezala, bo, egin dira pelikulak, nik usten dut, dakizutela marrazki bizidunak, idatzi da ikaragarri, ba, bueno, bueno, ba, hor, en fin, dirua ere badago, eta benga, denak idatzi, idazten nahi dean, baina ikuspegi kritikoa egia esan da, ez da ikusten, inundik inora. Bueno, Elkano jaio zen Getarian, 1767. Urtean, horrelako zerbait. Eh? Eta bere aita zen Domingo Sebastian, ama Catalina Portu, eta beratzak ziren. Osa, Getarian, zian, hori nola dakigu, ba, dago zenso bat, 1500. Urtekoa, eta esaten du dala 11. Famili ospetsu eta beratzena. Domingo Sebastian, bere aita, etzan arrantzalea, ez, zan merkataria eta faktorea, eta barko bat zuen bere izenean, baina ez arrantzalako. Eta Catalina Portu, bere ama, zan notarioen alaba. Beraz, eta gainea, portutarrak denak zian idazkariak. Elkanok oso ondo zegin idazten, eta etzion idatziko erregeari tuka. Ez baldin bazan, garai hartako moda edo moldea. Bueno, 8 senide ziren, gero ba, bere aitak eukizun beste emakumezko batekin alaba bat eta denak bizi ziren hor. Bere maitaleak utzi dute aztarna, Maria Hernández de Hernialde eukizun seme bat, Domingo Elkano, jarri ziona izena, eta bueno, ba, esaldiari gustatu zait bere hilburukoan gogoratzen da bere semearekin, eta esaten du, ba, hainbat diru, 200 dukat edo eman nahi diot, ba, por cuanto seiendo moza, horreztet jarri, porque etzan, pero es por cuanto seiendo moza virgen, la V. Berez, horrela jartzen zuen. Eta gero, Maria Bidaurretarekin, bidaia ondoren, eukizun alaba bat, eta ere gogoratzen da bere hilburukoan, eta esaten du, eta 4 urte ditunean, ba, bizirik baldin badago, eraman zehara, eraman Getarira, eta nire amak eta ba, zainduko du, alaba, eta bar. Bueno, bere lehenengo urteetan zer egin zuen, ba, ondo ez dakigu, baina badakigu Getaiarra izan da, oso erresa dela, ba, itxasoarekin harremana izan zuen, horrelako ofizio bat izatea. Askok esaten dute kontrabandoan ibili zala, baina nik ez dut dokumento horiek topatu, beraz, hori ez dut esango. Baina bai, Jose Antonio Azpiazuk 2021 idatzi du liburu bat, eta nun topatuko Elkano eta Hondarribiko alardeetan. Hau da, erregearen izenean, Hondarribi defendatzen. Zeinen gandik, frantsesen gandik esaten dute, ezote dira, be Nafarroko errege erreginen gandik, gogoratu 1512, 1516, 1521 saiakerak egongo diala Nafarroa bereskuratzeko. Vale. Orduan, hor topatzen du Azpiazuk eta diruaren truke. Diruaren truke. Bueno, gero, dakigu egontzala Afrikan eta Sortaldean errege erreginaren izenean lan eginez. Ba, Carlos Lehenengo erregeak hau idatzi zuen, bos,
Siendo maestre de una nao de 200 toneles, nos servisteis en Levante y en África. Hau da, Levanten egon zan konkista lanetan eta Afrikan ere bai. Hor, nahi sortu zitzaidan arazotxo bat eta da beti irakurtzen nula oran, oran, eron, oran, eta esan nun lehenengo egin ziaten horrelako elkarrizketa bat eta esan nun oran. Eta, uau, etzan egon oranen, ez, azpiazok esaten du Argelen, vale, berdintzait, oran, Argel, Levante, ien Afrika. Levante eta Afrikako kanpaina guztiak ateatzen zian Alicantetik, eta Elkano Alicanten egon zan. Eta Santa Veronika Elizari eman zion 12.000 edo 15.000 gaur egungo euro. Osa, esan nahi dut, ez zan gutxi. Bueno, espedizioan, dakigu, egon zala orduan, Afrikan, Levanten, Hondarribin, beti erreginaren zerbitzuan, eta diruaren truke jakina, eta gero, erabakitzen du Magallanes Elkano espedizioan parte hartzea. Eta, bueno, batzuk nola zalantzan jartzen dute, espedizio hori militarra zen edo ez, ba, hemen daukagu kapitulazioak esaten dutena. Para descubrir lo que hasta ahora no se ha hallado, que en los límites de nuestra demarcación, que hasta ahora no se ha descubierto, e ponerlo son nuestro señorío e sujeción. Bueno, hori da, merkataritzako... Gauza da, bea, bigarren espediziora juntzala, Loaiz Almirantearen espedizioan ere parte hartu zuen, hemen jartzen du zenbat irabazi zuen, lehenengo espedizioan, 613.000 euro, horiedea 800.000 euro gutxo gora bera, eta bigarren espedizioan, hiltzen espedizio horretan, pentsatzen zuen irabaztea, ba, 1.000.000 eta piko euro. Aparte, beraiek eramaten zuten barkuan, kaja batzuk, ispiluakin eta badakizute indigenai emateko, eta gero beraiek kargatzen zuten espeziakin kintalada izena du, eta horrekin dirupila bat ateatzen zuten. Bueno, ba, bea ikusten ari zala, hiltzen ari zela eta bar, Loaiza espedizio horretan bere hilburukoa egiten du. Eta hilburukoan aranun zer jartzen du. Y cuanto todos los bienes míos son bienes castrenses ganados al servicio de su majestad. Hau da, nere ondasun guztiak ba, ejertzituan, osea, irabaziak dira, eta zu, erregearen zerbitzura. Bueno, zeintzuk itxasoratzen ziren, ez dakit, lusatzen ari naiz pila bat, ez? Itxasoratzen ziren, ba, gehienetan jende pobrea, behartzua, gozia pasatzen zutenak eta bar, baina batzuk aberastu nahi zutenak ere bai. Eta Elkano maestrea zen. Osa, etzan marinela, beak irabazten zuen, ja ofiziala zen, beak kargo batzuk zituen, karguaren horniketa, eskifaia osatu eta bar, eta horregatik irabazten zuen edo zein marinel baino hiru aldiz gehiago gutxienez. Bueno, gure espedizio helburu merkataritza zuena, horrela, etorri zen kargatuta. Ez jun aurretik, Osa, Victoria, ontzia, Sevillara iritsi zenean, horrela iritsi zen, 10 kanioi txiki, 25 zerbitzariekin, kanioi harin bat, bi zerbitzariekin, hiru bombarda, lodi, Osa, bueltatu zen, barkua, armez kargatuta. Zeintzukuten zian itxasora, esaten duten nazioarteko, espedizio bat zala, eta egila da, orain oso zaila egiten zaigula, garai hartan, pentsatzeaz, ze egoera arriskutsuan hartzen zuten parte. Osa, kontuan izan behar dugu, ez zutela ezagutzen, bueno, bertako, osa, ez egiten horaz joazten, ez zuten ezagutzen, ba ez fauna, ez flora, ez gizakiak ezerrez, baina aparte, bidaia, ba, imaginatu euri jasak, oseteak, barkoaren egoera tamalgarria, batzutan kalma txitxa, aizia kontra, aizia, bueno, ba, oso egoera, larria eta inork etzun jun nahi, gauzak horrela ala dira. Bueno, horrela osatu zuten, orduan, nazioartekoa izan zen, egila da, baina beste gauza bat aipatu nahi detena da, 1966 ziala Andaluzak,
Estatuko beste lurraldetakoak 49 eta Euskal Herrikoak 33. Asko da, eh? Baina bueno, gero ere dago Malasiako bat, dala Magallanesen esklabua ere juntzan, eta beste 9. 247 lagun. Bidaia finantziatu zuen batetik koroa 167%, eta partikularrak 126%. Baina interesantea iruditu zait datu hau. Juten danean Elkano bigarren espedizioan, bere borondatez, berak jarri zuen 150.000 marabedi. Berak aportatu egin zuen diru hori. Bueno, bidaian ez nahi duzatuko. Porque hor gainean sartzen baldin bazeate. Esto nola da Mundu Bira Fundazioan, ba, hor dezute, egunez egun, nun daude barko bakoitza zer egin duen, eta gainea, ba, liburu pila bat idatzi dira. Zuek badakizute, bost barko atera zirala, hiru urte egon zirala itxasuan, oso gogorra izango zela, inork ez du zalantzan jartzen, eta azkenian voltatu zala barko bakarra. Orain arte esan digute, 18 gizon eta 3 indigena, baina orain dakigu beste 88 pertsona ere iritsi ziala, beste barkoetan batzuk buelta eman zutelako, en fin. Baina, bueno, mundua ibira, 18 gizon eta 3 indigenak ere, baina horrela aipatzen dituzte gizon horiek, eta txuriak, eta indigenak, nolabait. Bueno, asko lortu zuten bidai horretan. Eta hemen agertzen dugu europearrak zer lortu zuten. Ba, munduaren imagina argitu zen, lurraren mugak ezagutu ziren, bai Afrika, bai Amerika, hasierako mendebaldeko bidea ere ezagutu zuten, lehenengo Moluketara jun eta gero ja bidai guzti horiek egin zituzten, munduaren biribiltasuna demostratu zuten, etzan bere helburua, baina Ozeano Barearen benetako dimentsioak, merkataritza bideak, beste lurraldetako informazioa, bai gizonezkoenak, emakumezkoenak, flora, fauna, bizi moduak, ze armak erabiltzen zituzten, eta bueno, hori dena lortu zuten, eta euskaldun bati zor zaio. Juan Sebastian Elkan hori zor zaio. Baina badaude gauza asko izkutatu dizkigutenak. Bata da, nire ustez, beraien arteko biolentzia. Hemen da komiki bat, eta komiki horretan agertzen da deskribatzen dutena berez San Julianen gertatutakoa. Orduan ikusten dezute, deskuartizatu egiten zituzten gorputzak, dekapitatu, pertsonak usten zituzten hor usteltzen, homoseksuala izateagatik ere Salmon itsasora bota zuten, eta bueno, izugarrizko indarkeria erabiltzen zuten beraien artean. Orduan galdera da jo, orduan besteekin zer ez zuten egingo, ez da. Bueno, ba bertakoekin, ba ez zait gustatzen indigena hitza erabili, baina argitzeko zertasain naizen, ba bueno, gure Magallanesek asmatu zuen, bueno, gero denak erabiliko dutena, zeremonia bat. Eta zeremonia zen bombardak tirokeatzen zituztela, eta orduan indigenak beldurra ez izua zabaltzen zuten lurralde guzti horretatik. Gero, requerimientoa. Hau da, aita santuak delegatu zuen lurralde guzti horiek izango zirala errege Kastilako errege erreginarenak. Orduan, indigenak onartu behar zuten, bata, errege erreginan menpekotasuna eta erlijio katolikoa. Hau da adibidez, beraiek idatzitakoa nik aipatutako dokumentuetan. Orduan, ba, bueno, juntziran zebura, atatzen da barkua, juten dia Zebuko erregearen ordezkariak, eta esate diote aizuzu, lehorreratzeko normala dan bezala, ba, ordaindu egin behar duzu. Eta orduan, beraien erantzuna da. Su señor, como capitán de tan gran rey, no pagaba tributo a rey alguno del orbe. Y si quería paz, tendría paz. Y si guerra, guerra. Osa, hori da errekerimientua. Erailketa eta baiketa. Ere, izkutatu egiten da, hemen, ba, beira.
Pero como hicieron alguna resistencia, matamos a 7 hombres de los 18 que componían su tripulación. Hori pego afecta momento batean, osasen ere hauek dira eredutxo batzuk. Eta denbora gutxian, a viva fuerza capturamos 2 pilotos para que nos condujesen a las Islas Maluco. Hori pigafetak esaten du, pigafeta lehen ez eta ipatu, baina da barkoko kronista nagusia. Eta orduan behak idaztezun, egunero, egunero, zer gertatzen zen, eta bueno, izugarrizko lan bai antropologikoa eta ikaragarria egin zuen. Bortxaketak. Angleria, zala, Indiako kontseila hilaria, idazten dio aita santuari. Zergatik, ba hauek, gizon hauek etorri zianean itsasotik, claro, ba Carlos Bosgarrena eta ba rezibitu zituen eta galdeketak egiten ziren batez ere jakiteko Molukak non zauden. Baina harritu egin zian, ba ofizial asko hil egin zituzten, hil egin zituen Tebuko erregeak eta galdetzen dio. Galdetzen dio, si hubo algún crimen que moviese al régulo, al rey de Cebu, a consumar tamaña traición, ofizialak hiltzea. Eta erantzuna da, la causa parece haber sido la violación de sus mujeres, pues son gente celosa. Angleriak, oi pigafetak ere idazten du beste batean, retuvieron a bordo 16 principales moros y a 3 mujeres, que esperábamos conducir a España para presentarlas a la reina, pero Carvalho se las apropió. Iskutatzen da, baiketa, iskutatzen da, herriak errezituztela, bortxaketak, eta nik nahi dut gainea, pixka bat inziditu, ba, idazten dutenak diala gizona, dia europearrak, dia gizon europear zuriak. Eta ez dute bere jarrera morala, inoiz bere zalantzan jarriko. Eta, desde luego, emakumezkoen eskubideen urraketaren inguruan ez dute hitzeingo, eta ez dute hitzeingo, ere ez, ba, bere familia mota eta beste gauza askoren artean. Osea, eta horiek dira guk ditugun dokumento bakarrak. Ez dago gehiago. Bueno, salaketak egon ziren garai hartan ere bai, nik uste Bartolome de las Casas denak entzun degula, eta Bartolome de las Casas egia esaten zuen, lurralde horretan bortxaketak, lapurketak, eriotzak, ez da sekulan delito bat konsideratu. Eta daude, ba, bueno, beste kronista batzuk, salaketak egiten dituztenak, eta gusta, bueno, aukeratu dut Pedro Cieza de Leoneno, agertzen dena, y sería un nunca acabar, porque no se ha tenido en más que matar indios que si fuesen bestias inútiles. Eta Gonzalo Fernández de Oviedo, ere garaikidea, esaten du, no bastaría papel ni tiempo a expresar enteramente lo que los capitanes hicieron para asolar a los indios y robarlos y destruir la tierra. Es menester que se diga cómo se acabó tanta gente en tan poco tiempo. Orduan, hori da iskutatzen digutena. Historia honetan egon ziren galtzaileak eta irabazleak. Demografia aldetik, egia da, jarri dut hau, ere bai, batzuk ezagutzen dute, hau Getarian dago. Eta bosgarren mende hurrena dela eta enkargatu dute eta egin dute Berdura plazan horrelako mosaiko fabuloso bat. Eta deskribatzen du bidaia. Eta nik usten dut tragedia eta drama ez dela horrela irudikatzen. Ematen du denak bizi direla zoragarri eta halako batean ba, batzuk hil dira. Demografia aldetik, esan behar da, bidai horretan, 160 hiltzala. Tripulanten 160, 147 lagun edo hiltzira. Karo, baina ez dakigu zenbat indigena hiltzian. Masa horren berririk ez dakigu, baina badakigu asko izan ziala. Politikoki nik izango nuke diplomazia baporrot egin zuela, porque azkenian balantzea europearen aldekoa izan zen. Eta bertakoak, beraien, gizarte, era, ekonomia, kultura desagertu egin zen. Denak dakigulako, indigenen gehiengoa, hemen urtetan gertatu dan bezalaxe, ba, itzegin, amestu eta pentsatzen dutela imperioaren hizkuntzan. Beraz, nik esango nuke hori tragedia eta drama bat izan zela. Karo, galdera da, eta nola gogoratu behar dugu Elkano, 21. mendean? Eta hori, nik usten dut izan beharko lukela galdera. Ba, mapa berdinean daukago
privilegioak eta galtzaileak. Daukagu privilegioak izan dituztenak mapa berdinean. Eta oker edo juntzaienak bizitzan. Ba, oraindik haiek ere arrazakeria oraindik jasaten dute. Bueno, hemen jarri dut beste kuadro bat. Eta hemen hauek dira enbaxadore batzuk, enbaxadore horiek frantsesak dira eta Londresen daude. Eta badirudi hitz egiten dutela bagintearen inguruan, ezagutzaren inguruan, hemen ba musika tresnak, liburuak, ba nabigatzeko tresnak eta bar, eta nik esango nuke aberastasunaren inguruan ari dirala hitz egiten. Hau da, hauek pentsatzen dute mundu guztia beraiei hornitzeko daudela. Eta hitz egiten dute metaketaren inguruan, merkantziaren inguruan, horretaz ari dira hitz egiten, baina gutxi batzuk bizi ziren horrela. Nik uste dut oso importantia dela. Claro, guri kontraesanak ere sortzen zaizkigu, baurke lehen aipatu duen bezala, euskaldunak ere parte hartu zuten horrelako espediziotan. Parte zuzena hartu zuten. Lehen esan dut, batzuk, lider gisa edo elitea, ez? Ba, etekinak aterako zituztelakoan, baina herrixeak ere bai, askotan bere lekua topatzeko bai gizartean eta bai ekonomian, parte hartu zuten horrelako espediziotan eta bueno, horrela erregerreginaren zerbitzutan, ez? Orduan, nik usten dut euskal herritarren ezin degula hitzein Euskal Herriko historiaren inguruan, baizik eta euskal herritarren historiaren inguruan. Zergatik? Gure espazioan, biztanleak bizi diren espazio horretan, estatu bat ukatu zaigulako. Eta historiografia, lehen aipatu dudan bezala, pasada gure gainetik, gure iraganaren gainetik. Eta ez daukagu ispilu bat nun begiratu. Orduan, nire ustez, historiari egin behar zaio galderak gaurkotasunetik eta galdetu behar diogu. Ikasi dugun horretatik zer da zalantzan jartzen degula. Zergatik gaude orain hemen? Zein izan ziren irabazleak? Eta noizbaiten ikertu dugu beraien kapitala? Ni galdera horiek egingo nituzke. Azkenean da gure burua ispilua aurrean paratuz, zer izan ginen, zer izan nahi dugun, eta gainerako gizakiekin nola harremandu aztertu nahi dugu. Eta aurreko gertaerarekin bat egiteko, nik usten dut azkenean plangintza berdina zela, jarri dut Nebrijak konkistatu, osea justo Nafarroa konkistatu aurretik, ez? Idatzi zizkion hitz hauek. Oso interesantiak iruditzen zaizkit. Que después que vuestra alteza metiese debajo de su yugo muchos pueblos bárbaros y naciones de peregrinas lenguas, y con el vencimiento aquellos tenían necesidad de recibir las leyes que el vencedor pone al vencido, y con ellas nuestra lengua, entonces por esta mi arte gramática podrían venir en el conocimiento de ella los vizcaínos, navarros, tal. Bueno, honekin amaitu nahi dut bakarrik hitz batekin. Eta da, historia ez dela leku erraza, konprometitzen gaituelako. Eskerrik asko.